Rollo onak airien sekretuek, geizenak lige kontuek, txikitzen laguneien zenbat gaba joan diren, Bellorrek ez dau hemen, hainbet geratzen diren. Ni hemen hau, barruek azbustitzen, zuek barek, zerri zengo ditzenik. Ni hemen hau, euripien bustitzen, zuek barek, zerri zengo ditzenik. Iluntzean, erre usain erropetan, zu txiki bat, hainbat ardura minetan, batera zinekoako, biek abenturatzu, geurreko guna batuen, gorde beti giltzapien. Ni hemen hau, barruek azbustitzen, zue barek, zerri zengo nintzenik. Ni hemen hau, euripien bustitzen, zue barek, zerri zengo nintzenik. Konbentzional batean, pertsona asko maitatzen urteak pasa ostan, altarritik pasatzen atzera voltatzerik ez dagoenean. Balamentu bat bizitzan, tenizukera bazten duenean, neska jatzen, behudiak mozorrotzen, putakume tradizioak irabazten, bizitza komunetik bera bidaltzean, eskontzean. Aito, amo, zenbat urterekin, ezkonduko naiz. Aito, amo, zenbat urterekin, ezkonduko naiz. Zenbat urterekin, ezkonduko naiz. Aito, amo, zenbat urterekin, ezkonduko naiz. Aito, amo, zenbat urterekin, ezkonduko naiz.
Dios. CPU zio, que lehertu herrin momentu ondan. A tope. Ba, bueno, Gabon, hombre, hostia, joder, raiden bidazu eta enau filtauren, tío. Gabon, danoi, ongi etorri, gaurko gitarrizketara. Gabon zital, Ibaio, Stasio, Ibila, mi esker raidenatik. Eta gabon denoi, ontxe kantua amaitu eta ja gaurko gure konbidatuakin pasauko gea. Ez konduko naiz. Bueno, a ver. Nik uste CPU bisket lasaitze ole leotain nere gitarrie fuera. Momentuz kendu maiat. Así que aure fuera. Gabon komentarista. Eta baia directamente gaurko konbidatu gin pasau batzuk. A ver, tiak, ez zena saldau, eta ja hemen ikusiko zua, Unai. Gabon Unai, zezatetuk? Gabon, Tibal. Da, gabon, dan hori. Bueno, ba, posik, hemen egotigaz, holako proiektu interesantietan laguntzioaz, beti prest euskal kultura first. Horiek. Eskertzeiat, gonbideapen hau da suposau dun dana onartzie, ze txatin ja batzu badak usten bezala, hau dana antolatzeko programa batzuk eta deskarga barazi zizko bat, Unairi, eta, bueno, alde hortatik eskerrik asko euken lan hori hartzeatik eta hemen egoteatik. Eta, bueno, ja esan nengo jau, karrerako lagunea juk, karreran, historiako karreri batea ingenian, ez? Ingenian, ose. Eta hoxe. Zehose bai, ez? Piskat pena batek internetak inda... Ebai, napur bat, ez dakizu zer esan duzun. Bai, on ja emateik gobeto digula, baina emateik gaur interneta etxaganik atzoko WhatsAppeko kaidiatiko, baina emateik piskat eskaz da bilela. Hori, gabon ikigiz, gabon Iban. Bueno, hasi ingo batxuk pisket, etxakiat, Sueder taldeko gitarristiaiz. Eta, etxakiat, eukibuel azaldu igu gaber ze... Bueno, intro natxu ditxeon bi kantu osiek Suederrenak ituan, baina, bueno, euk taldien nola definiuko buken, eta gitar jole bezala nola definitzea izen, nola introtxo bat eke baldima iguk. Bai, Sueder, nieta talde rock, pop, etiketa bat ipini berba da, rock, pop, hortik joango zeken tiroak. Gero bai egitea da, de repente igual kanta ezberdin bat bitzen dugu zela, edo apur bat gogoak emotezuna. Sueder taldien de perfil diferent, seguramente ninaz rock poperoena, taldekoa. Gero Xabi beste gitarrizpie da apur bat rock gogorra más funky, eta Ander baterizpie da eta baina bezalaritze dela, da apur bat underground, musika alternatiba goa, eta horrek danak itzen du apur bat Sueder, eta nik uste dut duen abenduen kaleratuko un disko. Apur bat dira da hori lehenengo diskoan baino. Vale, justu moztu bintzak momentu bate, baina, bueno, nik uste ondo entendido dela esan nahi joana. Esan dek, ahots aldaketa bat egon dekela, eta neu jabetu nauk, zuen kantu baitzen, atxudia une azkeneko kantu hontan ahotsa ezberdine dela. Zer dala eta, ze arrazoigatik egon dek ahots aldaketa hori, Por fuerza mayor. Bai, hori gale. Izan, claro, lehen gugaz egotzena Koldo, bajizti esan bebai, eta ahotsa, bai. Beste, Makonakeko bajiztia, Makonak taldeko bajiztia. Amigo. Eta, claro, bi proiektuka zezinban batera, da parte,
bizitza pribatuan, beste gauza asko, ez da? Eta, bueno, erabakioa, zueder, balde batera iztiez, ezin emon, beraku, talde zintzan izen. Bai, normalaek. Eta, hola geratu gien abeslari barik, eta baterizkiek handerek zaman, nire osartzuna, abeste nia, da, egun baten proba bat ingendun, eta egin izan, apurua geratu ginen Xabi eta Bizok, apurua mire egin, zelako errestasunekon kantetako eta zelako tono timbre politzeekon. Nik pertsonalki ajortu goiat, desente geixo gustatzen zitekela ahots berri hau, Iruditzen zitek daukela baina eguel pixket makarrilla toke bat bezala, bueno, bestiken nahiko makarrilla toki zaukean askotan, baina... Bai, ez? Bai, nik ustotan berreiteko la rango handizau ba. Da, gora bera gehiago, kondo esan apur bate, kondo esan igual apurtxu bat linealtxo bet, hande da apur bat gora bera txoa abestiko moduen. Batzuk, ekuk esan edu nien, lehenengo eta zerra edu nien sozer beraz lokalien, epini rever apur bat ezakitxeo esan justia, Juan Carlos Pérez enantzaeko. Eta gero irratizet esan bien, esan bien. Zeiaria, daizek esan bien. Itoiz gogora eraztuziela horrek egotzak, bai. Hori hitza hundixe dituk, ostia. Bai, arma doble filo. Zeueke baukezu eguel itoitzen rollo hori, ez? Bueno, azkenin Euskal Herriko ze talde estik influenzia hori itoizek, ez? Baina, hola, arpegixo politiek eta holako sekuentzisek bauket jeuzte, ez? Nik neuk eta gaina zuek Gernikako izen da, eta okerrez banatxiok ire irakaslie Aimar Arejita en persona izenuan, ez? Bai. Eta gatibun toke bat batxe baukela, zuen taldi girutzen zitek. Bai. Azkenin notatzea da esen influenziari. Bai, ezke nik Aimar, nik gitarra nazi nintzen beraz, da gina bezen urte pilo bat. Bai. Da super gustora, eta izi behar nabez, kasteizera joan nintzen, eta horre txikitzina. Baina Aimar, da tipo bat, beti gure diskoan eta beti laguntzeko prest, eta egiten ez egin honoz eskerrik asko esan bat, baina amendik izan, Aimar, eskerrik asko laguntzeko esan dara haitik. Bai, Aimar azkenean, nire estiloa, bere estiloan, ez da konparetan bera, zederak, ni joten dutena eta bera, baina asko divertzen da nire joteko moduen eta estiloan, bera nire irakazte izan dela, gatibu asko entzun duta, eta, berak erakutzizten musiki ere bai, doiz eta gauza danak, kantak eta ni bera batik ezidotezenak, bai. Claro, joder, pena badek, ze batzuten moztu etxek, eta amorru egeixen amatezik genadek, azkena proba getxen egon gitxean atzo, ez geni... Kordanaz, lehenengo... Zer? Ja, bai. Ez oin berriz bueltaude, baina momentu batzuten... Bai, momentu batzuten konexixu egin etxek. Igual da gabadalako edo... Etxek, atzo atzaldin funtzionau ziren ordi, eta horrek batezik amorru baina, baina, bueno, da honak inengo jau eta etxiok problemaik. Horiek. Bueno, bere garazioen esan nian bezala, elkarrizketa hauetan, lau atal bezala zauzkeat, eta pixkat lehenengo atalai heltze aldea, normalin hitzetxe hau konposizioatik, eta azkenin musiko bakoitzek ez konposatzeko era bat daukelako, eta bakoitzek bere era entenditzeulako musikie, eta nahi interesatzen zitek, jake gainea jende ezberdin asko pasaukoan elkarrizketa hauetatik, jakitie konposatzeako orduan nola funtzionatzeun gonbidauen buru esango jau. Eta ire kasun, edo taldin kasun, ze komposizio mota erabiltze uste, nola prozesua? Ahí, se fue. Te fuiste. Se fue. Vale, ya está. A ver, van
Bai. Gurien da lehenengo musikia. Osa, letra eta botza azkenerako izten da. Bai, hori. Bai. Oinarte galdetu duten hiruretatik ustea danak berdine esate bela, eta neuke hori pentsatzea. Ikuste hori dala igual manerei generalizauena? Bai, a ver, nik ez que claro. Baina, bueno, zuen kasue azaldu, lasai. Bai, nik uste dala igual kantie sortzen da bena, claro. Igual kantautore bada, igual lehenko doa doinu eta gero, zagit. Ba, eta holako talde baten igual diferentia, bai, lehenko nik uste musikia dela, pero letri eta doinuek. Nik uste, gure kasu ditzen duguna, nik edo, sabik, idea bateko buruen, Kaso, Andoni? Etzien más o menos lantzen dugu, grabetan dugu pista bat, eta horrela toaz lokalera, da hori landu ditzen dugu, edo zaten dugu eskuazillora, next. Vamos, este zuela etxena adibidez... Eta hori lantzen dugu. Este zuela etxena adibidez mitiko lokalea jugu, eta lokalin talde oso jarri plan gaur zehose atako jau, baizik eta ja etxetiken bakoitzek bere partik eta emate jezue lokalea, o ala entendidu diat, ez? Te fuiste, berrize. Bueno, behintzat horrekin grazioso geldiukok. Lan, zean goiat, a ver. Zehose grazioso ikin egin. A ver, hor ustea eta idala bueltatzen. Jo, ze pena, ze pena. Hola, internet problemakin gabiltzela. Galdera zailegia zen, ez dateik ibaiosek. Orain ematei buelta matorrela, baino... Epa, se fue, te fuiste. Ya está. Pari, da. Bai, oin momentuz hobeto emateik, A ver, hola jarraitzeu. Bai, jarratu da hau dana. Vale. Bueno, bai, esan. Idea batera joaten gara, eta idea hori gero lan, dugu apur bat, baina normalien beti dago base bat, beti dago hor, zozer. Bai. Eta batzutan nik igual buruen, zanotela, hau bat ere ritmoa deko buruen, eta honela zozerrek dut. Eta igual izan dutez eta grame simple bat horregaz baterizaz hor, da zen dut, hau, bai, hola. Bai. Eta esan gauke, taldeko komposatzaile nagusixe zein dek, o danok antzea kontributze uste, o azkenin hori mundua dalako taldeako hitze esan nahi ez? Behin egin itxoan, eta kaldera horrekin lotute, behin egin itxoan Aimar Metal, etorri guan lehenengo gitarrizketa online hau eta ari aldun itxoan galdera berdinen goiat. Diktadore batziok zuen taldin, ala demokrazi kompositibo bazeatea. Demokrazi kompositibo gara, zirkulo gara. Vale. Asambleario. Ez da horre, diktadura zuztia. Ezagoa da hori, besti hori. Hombre, bai, claro. Eta ezagutzen du, genti. Baina, a ver, guk, ez que nik dut bakotxak bere partia portata, dela. Ni igual naz, sabik igual itxen dugu izau basi inguruen lan, nik itxe dute arreglo bat detailletan igual gehiago, eta handerrek doinuagaz eta baterizekaz, ritmoak, eta handerrek ikuspegi orokor bat deko, más big picture hori deko. Orduan diktadori handerrek. Orduan diktadori handerrek. Ander diktadora da, Vale, ondo ziok. Eta irekasun, hori, esan dek batzutan igual buru neukitzekela ritmu eta teori musikala bauke, jaso de gazkenin teori musikal edukazizue eta etzakeat, bueno, jaso dek bai ez, eta gero jasi ez ozegiko galderik.
Azot, apur bat, zeni musika eskola nau, musika eskola nibil nazte, sortzi urte kotezenetik, edo, nik lehen txistuta da molina jota, ez? Zazpi sortzi urtetan. Eta derrigortzen gintxuen, solfeo eta koro. Claro. Baina hori dana más o menos astute da. Gero aimarren azik ezin da zen beste gozada batzuk, baina, ni inutil total. Teoria musikal, oin ez oso zer dire konturera legintzen az, ulertzen gauzak eta, baina minimoa, por no decir nulo. Bueno, ez da pasatzen. Azkenin, claro, nik usteat, musika teorixe ez dakik genin, konposatzen gauzek belarrire eta askoz intuitiboki esango nikek teori musikala jakin den baino. Nik galdera hori etxenian, ze askotan teori pixket dakik genin eta funtzio harmoni funtzioak kontrolatzen hasi orduko, azkenin bakik funzion de tonikatik subdominante o dominante akun berdekela eta movida horiek ez. Nik uste azkenin naiz da hori ez jakin belarrixek eskatzeikela hori askotan bat ez. Funtzio horiek betetzi, hotxeak nola esplikau. Nik hori uste dut, hori asko dela, musika asko entzuten badozu, asko garatzen dozu, Claro. Nik hori gerri dut Ander bateristigaz, berak musikia zelan ikusten da, berak toinuk eta zelan doazen zado, niri inosia zen okurri duko hamen joati, de repente hamen hau sostenidoa sartzie, geusa raroa, eta ondo geratzen da, eta seguramente teoria musikala jakin ezkero jakin gora betzera izik, bai, ez dakit. Bueno, azkenin, básicamente danadek tensión, relagación, zela izen oidek. En plan, tentsioik maksimoko momentuek, gero tonika eo etxe zentzazio horta ematea hau, ez? Bai. Gero nik egitea hori ikusten dut ez YouTubeen eta bidizioak, nik gitarristak eki beharto eta horako jentien. Eta kantak analizetan eta disfrute behitzen dut, ikusten dut plan arrazo ditzen horre gauzakat, da bueno, oso zerek ez dut. Bai, olako edukixe egiz izan oso guapoziok. Neire guztako zitan etxie, baina, bueno, eske azkenin lan asko exigitzeik bat eta, baina, bueno, onja OBS bauk egikein leikein nagaldima egolago bat. Gero, afinazio aldetik, imaginatzean mi estandarren afinatze zuela, ez? Mi estandar eta inongo problemaik gabe, ez? Nik uste, komposizio aldetik ez tetziogela ez dara gauze askoz geixo komentatzeko. Letra getxeko orduan zen moduz moldatzez jate, zein dek letristia? Galdera ona. Danuk. Letra nada, asignatura pendiente, total, asignatura pendiente, total, letra nada, azkeneko momentu beti, letrak txartu da egoz. Bakuz nonak ataten deus ozer, gero bestik apurua behitzu, beste batzutan gero baten dugu da napres, baina, bueno, holan, Badi entzute, hiru astu arrogoaz estudiora eta letrakin bai denoz. Eta letrakin untxeek dire. Bueno. Igual inspirazio momentu bat eukikoik eta azkenin ondo hartzen goik. Gero, pixka teknikatik ditzeteko, igual, ez aiz esreder bat, baina bai irutu zitekela daukekela oso rollo, txakean nola esan, oso rockerue bai, lehen adibidez, lehen oatzo izen da, baina beste Slow Dancing in a Burning Room, nola da hori John Mayerren kantu hori. Bai. Rollo hori desente papeaudek, ez? Bai. Asko. Eta hori gero eta gehiago, ez hartzen alegitzen horren John Mayer, Jimi Hendrix entzuten gehiago, eta gizar, Jimi Hendrixen kantak ikesten, alegitzen az. Naize, asko aspiro jo, se guztu biti aterroioa. Ez maz, guztu diate punto bat, velocidadien abajatzi eze, niga zehiago da. Ni, bai, ez maz, ez redera, niri guztu diate melodizek lantzi,
solo bat joten badot, koherentzi baten barruen eta kanteo aldana, más o menos. Ja. Teknika aldetik jotzeako orduan zein izan guke dala ire teknika favoritu, o... A ver, esan teknikak ze holan, esan da, nik ez da egite... Bai, igual pixkat galdera xele, eske mentzauzkat galdera batzuk oso random, rollo... Baina, bueno, nik betire botatxetxeat, batzak eta adibidez, igual bendinetekin asko abusatzek, eo slaidek guibiltzetuk, eo amitiko txegiat. Geixen bat, nik uste dut, bendine ez dut erabiltzen asko. Bai. Slide igual gehiago, Hammer-on, bebai, bastante Hammer-on esan geixen erabiltzen. Hammer-on. Bai. Sobre todo, niri gustu diate asko, notak airien joti, oza, mi eta si, orden horrek asko lasti asko gustu diate. Bai. Solen Hammer-onak egin edo eta gero horrek soltiek emotetzien giro bat. Bai, ulertzeat. Soinuei ematezen gorputz hori, ez? Bai, hori guapoziok. Praktika aldetik ze rutina daukek, o rutina bat segitzeko aukeraik badaukek, eo okupaute geoteaiz eta aldekan jotzek, eo ensaiotan bakarri jotzek? Ez teko rutina bat, per se nik, kantak ikerti guztu diate, hartu kanta bat, igual entzun dutena, eta hori rife asko guztiate, edo zein kanta, beste guni hori entzutena Spotify sartu daten listan kanta pop bat, eta zanan, progresio oso txula da, horregon zan, inversio bategaz, zekizer, eta zanan, hori txorradia, nik ezi, edo, eta hola, Nikola jotzen da gitarri. Ez teko, hori bere momentu neukitzen aben da... Alan, gabon, justu follow bat eukia guantxeta. Ados. Gero ziok hemen galdera, hau galdera baek. Komentaristak esateik onena mejoratzeko Spotify aleatorio eman eta belarri zatatzie. Bai, hori oso onaek, nik hori etxenean garai baten da, oindiken etxeat, azkenin direktotan nahonin eta batematek kantu bat eskatze zikenin, batzuten ondo ertetzeik, beste batzuten ez dik ondo ertetzen, baina azkenin momentuko horrek asko launtzeik. Hori, hemen ziok, galdera oso txorra bat, nik deitu dutela tapinaren testa. Hemen gitarrista friki, tapinaren testa pasatzek, eo estek pasatzen. Ez dotein tapin bat, Vale. Lehen izena dutzen, baina... Ez dio juzgatzen, haudek metalerun esnobismo hori indartzeko, baina broma bezala zehatxeat. Ez egitzen da, nik lehen, a ver, ni musikan hasi nintzen nien, hasi nintzen gitarria ez da, ni nintzen metalero total. Eta tapinek itxenak, baina gero, alde batera itxenak ezen da, ez dut tapin bat, guztietan. Azkenan beste rollo batea pasaua izelako ez? Hori normala, Bai. Pixket nahi baldima gire gusto pertsonalakin hasiko bat jugizketan, hemen galdera oso celebrik zaudek, igual geldiegoa ezin blande, what? Baina, bueno, nik bota engotxiat betire eta esango hiek. Ire talde favoritoi badukek? Nik ulertiak galdera zaila dela, askotan bat aukeratzie, baina badukek talde guztoko honen bat? Ni temporada no, no zer da favorito, azken aldixen orduan, azkeneko temporadan? Azkeneko temporadan, claro, bitxu, zangotzun, azkeneko bihaztidan egona zela entzuten, zuzuk ezak zuen, azkeneko bihaztidan egona entzuten Billie Eilishen disko bat. Billie Eilishen disko bat?
Bai, azkeneko diskoa. Irutu dela oso ona. Bai, Bai. Adibidez da. Cerra llamada... Benetan, gomendatzen dut entzuti, iruditzeat oso disko. Dalako, eltzenan, ez da, kantak heldu itxetik. Nik usteat, eta hau esateat lehen, bueno, oindik bazauzkeat nire gauzek, ez? Nire, nola hotzen, razismo musikala, nola hotzen. Baina, nik usteat aurre iritzi asko daola bat musika komertzialan ingurun. Ze, askotan naiz da musika komertziala izan ez izan nahi txarra danik, eta adibide bat jartzeatik, adibidez Rosalia, joe, harmonikamente eta ez dituk betiko movimento klasikuk esango jau, ez? Igual menor melodikan sartzea, menor harmonikan sartzea eta arriskatzek, eta azken flamenkuk ematez izkoken zehazek, eta nik uste Billie Eilisheke, nik ez diat asko atxu, egiz esan, baina imaginatzea Billie Eilisheke baukela, ez? Originaltasun toke hori, eo... Bai. Ni ez azkenien, nik lehenengo kanta bat entzuten dutenien, ez dut analizetan. Da, hori kantie duiate, edo ez. Vale. Hori da, niretzako lehenengo feeling hori da. Eta gero hortik aurrera, bazen du, hamen ez dakizet. Bai. Eta ez dakit, beti bueltetan hazen talde bat, adibidez, itoiz, hori beti entzuten dut. Edo gatibu, bai. Bueno, orduan, pixkat bat oin trampi jarrikoiat, gatibun diskoik guztokona? Orokorrin disko guztokona aldi maukek? Disko marroiet, laino guztik ganetik, sasi guztien azpitik. Bai, hori diskoa nintzat da top. Ni leleun geldiun itxian, baina... Lehen igual oso rockero guan, ez? Oso... Igual jarrockero da. Bai. Bigarrena niretza da rockeroa. Bigarrenare bai. Rollo horretan. Eta hirugarrena da naste bat, euren inflexio puntu bat goden ikusten dut. Eta The Police, bai. The Police asko entzuten dut. The Police, bai. Zuederren joten gendu bertxinioa The Policeena. Eta negu bat kantan dauzati bat, que es muy Police. Que es muy Police, esan nahi directamente plagia entzen utela, Más o menos. Tributo zati bada. Bueno, suponitzek, etxaiat seguru nola dan legi, baina usteat dala harmonikamente da melodikamente zortzi kompas berdin, eukitzie, exactamente berdinek. Pisket aldauzkeo, bueno, Bai. Eo lau kompas bakarrik etxe aldi matuk, bueno. Estelare, ez diat uste zuen kantue de polizean, de polizean Zalduko ez. Estela ez tingeri, saludo. Hori. Eta bauke kanta favorito dikeo? Ja que galdera tontun trinidadia indiau, talde... Kantu eta disko favoritua? Kantu favoritoik? Entzuteko eta jotzeko? Bixek esan hotxeat. Hostia, ona hori, Ona hori. Jode, es que... Entzuteko eta joteko. Nik zamona, bitxu. Dauela bat, Kuinena, Hammer to Fall. Hammer to Fall, bai, mitiko. Dala, niretzat, me motiva 100%, bai. Niretzat, top, bai, da hori entzuten dut, da hau kantie, niretzat, bai, igual hori da, Da, Queen ez osartu tal niretan, favoritu hartien, ze Queen niretzako kanta politxasko dekoz, baina disko osoak entzuten dute, da, bez, diateko, tampoco. Ja. Egizek Queenek adibidez mitiko Bohemian Rhapsody diskue anaita de opera de gelusteiat, ez? Adibidez diskortan zaude kantu batzuk hola, xelebrik bezala, edo dekezi hemen pianukin jotako gauze xelebre hau, bai.
Bai. Ja, orduan horregatik izango ke igual kantu batzuk badauzkela, baina ez dikila inbeste deitzen igual geho disko Bai, hori da, musika aldetik, talde moduen, oza, Queen da kriston taldie, zientzan kriston taldie, baina, zakit. Hombre, bai, es que Queen, increíble zenuan. Baldau, plan, zein dek komposaudeken riffik zailena, eta jotziena ideat. Plan... Komposatu dutena? Bai, eman, eure gauze propixue, baino ez etegena hostia, hau zehoze zaileen diat, eta etzaukuek zertan izen berrik, velozidadeatik, izen lehikek akorde oso bietz, kabroie, bietzak okertzetun akorde osetako adalako, Bai, a ver, igual lehengo diskoan, gizau. Bueno, a ver, bat dau, ez da rotela ditzen dana, hori ondo jotie, ez da gatza, bai, ondo jotie koste bilatzen, sokasko da osai dien, eta... Harrizak gitarri pixki goro, ez dela ez da ikusten da. Desafinita bai da. Bueno, ez tigmaten hain desafineute da honik, Hori... Claro, azkenin akorde aldaketa eta, bai. Bai, arpegio horretan garbi jotie, hasik eran estudioan, gaira zuzenik grabetan, bai, jodido. Eta gero beste bat horrek diskoan egon zen, bai, hau ja gehiago izan akustika zonabelako, eta akustikie, tira, lata, dios, atomarretan, hierra zapaldo bida. Bai. Eta, bueno, onde basoko baina. Dau, basan ordue kantien. Hau ritmoa, eta dupura bostiten. Badaki gontxen nogenen diskografio zue jodekela, ez? Tal cual, bai. Nogen ez dakit ondio, como basan guk atraren hori indizkileko diskoa, bai. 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 Eta honekin segiute, baziok kantan bat ikasi deken zehoze esateken hostia hau, ikasi eta hau zailek, adibidez, Led Zeppelin jodekela lehen, Led Zeppelinen zehoze, hola, zehoze esatekena hostia. Ikesi gaben, itoizen taxi horiak kantie. Vale. Eta hori, bai, oso, zitupo, zenazako, baina, pare bat dut egiztezela jo, baina, hostia, hor akorde jartu batzuk, atxamarra, luzetzienak, zakize, baina, bai, itoi, taxi horiak. Vale. Oinez, geho batxuko jatze, etxaigat seguru zein dan, baina... Bai. Ba, eske, claro, jendik askotan baina ikusteat, eta neu nitxian lehena, baina gaur egun ja beste gauze batzuk ikesitxatela gitarra, baina jendik zaukek askotan, hori, gauze zaile, hori, atapine eta holako gauzek, baina, ostia, hiru akorde segidan ekie, segun ze akorde, ostia, kontuz, hori izte garrasa. Bai, ez. Eta gaina baldimaie, ja ez zegili ere, bueno, igual, hasi berri sentzat eta zaile dekan gauzea, baina azte bat jugenin, etzaiat ez da ze akordeei, baina mitiko, etzaiat, rollo hemen da. Bai, inbertsio bat, inbertsio bat, lehizat, begitzen abekatien. Hau. Eske, hori ja,
Horrekin ja tiro bat botatzie nahi dek, burun, en plan... Claro, hau ja... Hor ja... Bai. Azkenin olako progresizio bat iguel saio ala metal riff bat baino. Da askotan nik usteat, nik usteat jende asko batxe, bere estilukin oso... oso ala defensiba jartxek, bai. Eta hau esatean neu lehen olakun itxealako, pixket. Nile meti bai metala egonena, baino gero konturatzea ez... Hola azte gara, Nahi ez, irekasune pixket hori ala izenuan, o... Bai, hola izan, bai, gortietan a tope metal, a tope metallica, Master of Puppets ikesi arte lorikin barik, baina gero, zabezu, bai, honena da, gero, nik Trivium asko entzutena, Trivium, bai. Eta, bai, gero, eskerrak aimar arezitari emaitxo hori, osagarri zitikezen zoa, eta zabe, hostia, hay más mundo aparte del metal. Bai. Y muchos, da askoaz biezat gatzagoak, ez da egin inoz oinen, entzutozun tipo gitarresta bat Cory Wong, deitzen dara. Cory Wong, sonatzezik, baina momentu... Nik uste dut, adibidez, hori momentuen eskupeko esku impresionantina, ikusi horrena. Osea, pasote, punki total, esaito, Zezantzutan punki total, esan dek? Funky. Ah, funky. Bai, funky total, bai. Ja, vale. Nea, ulertzea. Hori, gomendatzen dut, gitarrista da nantzako Cory Wong, entzun. Vale. Emamos a vistazoa. Bai. Geo ja hemen, galdera bloke hau, esango nik pixke bukatzen nahi gatu, gondik galdera desente gatzen izkuk. Baina geo, River Rockek bere betiko galdera indik, aurrekotan ere indik galdera hau, eta galdetzen dik, gonbidatuak aldaki tortura non nahi, berritxarraken kantua. Nola nik etxek jaten... Kanti bakit egin. Ja, jotzen ez. Ez, jotzen ez. Berritxarraken kantuak izke gainera afinazio diferenti bizatik. Claro. Ja, beste mundua, bai. Beste mundua, bai. Jake River Rockek bere galdera, bere betiko galderi indiken, nik ingoia batzen ere betiko galderia. La resistencian bronkano getxeken galderia zenbat diru daukek, nik galdetzea zenbat diru daukek gitarratan. Gitarratan edo materialien en general? Materialien en general ez gaituk sartuko zen, entenditzea amplixek oso garestixek dila, así que gitarrakin bakarri. Da gaina galdetu gara pixket zehatzo, ze gitarra dauzkek, eta zenbat, eta más o menos ze prezixo dauk. Nire kontau? Bai. Honeia, mala urte eukiko deuz, honek Gibson estandar bat. Bai. Hau bere sasoien badazte 2000 eta berreun. 2000 eta berreun? Ba, 2000 eta. Bai. Pepinazo. Bai, Kanadatik garrizten egizekoak. Bueno, nik eskatute, klar, nik esan entzun erostekoan. Eta bai, 2000 eta berreun. Bai. Hau da, honek soinue increíble. Pisue, bai, Horrela itxiko engitxia berra ditzen dut, pisua itxik. Claro. Gero dekot estrato urdin bat, estrato estandar bat urdine. Bai. 88koa, Inglaterran erosina dela. Eta hori paduna den. Bai, zer? Ez, gitarroi auskekela, hostia. Bai, zender estrato bat, 88koa, artesko diapasoiagaz. Eta hori merkiz izan, hori 600 libra edo 800 libra izan ziren. Da Amerikan estandar bat, Bueno, baina Amerikana 1000 euro azpiki estandarra txio eski. Eta gero deko horri ikusten akustikie. Bai. Nire akustikie joti asko guztutik jate. Dala Harley Benson.
Oinarte mehan de, hostia, Gibson, Les Paul, estandarra zaude, Fender estandarra, Harley Dentona. Harley Benton bat, baina tope gama, Bueno. 300 euro. Bueno, bai, ondo. Gure nahen akustika bat etxin eukitzeko, eta, claro, hori nahen gure diru asko bezazio, Vale. Da, zein dek... Eta, claro... Ez esan? Ez, hori gonitela begire, adibidez, Martin batzuk gama bajukoak, ezken izena Harley Benton bat, gama bajukoak. Ezkenien txina izin da bezana, itxerez, akabau politzeekoz. Eta ondoz, eta soinu politzeeko, eta... Nik ustea Harley Bentonek fama txarrasko aukela batxe, klaro, gitarra batzuk oso merkik etxetxulako, baina imaginatzeat tope de gama bat kuriosu izango ala, imaginatzeat. Bai, eta bai, a ver, akustika bat, eske, bueno, enchufeta lineatik, ni me parece, horroroso, espada dosona, akustika bat familia, ezer gabe. Mikrofonak, bai. Ze galdetu berrian, zein de gire elbiri eta noiz egotea izetxetik kanpoa? Nire zien betik hiltzen monda hau, Orduan etzik balixo. Baina, hostia. Gerniken jente asko dau, que tiene unos guitarrones... Bai. Ni estratos alien bihurtu naz. Hori galdetu berrian. Hori galdetu bernian, justu Gibson Les Paul bat eukitxe eta Fender Strato bat eukitxe, esango jau rock and rolleko eta bai, orokorrin rock and rolleko eta hard rockeko bi gitarra mitiko eta bisek dauzkek eta hor, eten, blan, burruka eterno hori ziok, ez? Gibsonen fana eta Fenderren fanan hartin, X esan gauke, Fenderra obiodek? Ez da bat, ez hori ez txarra bat, ez que diferenti dire. Funtzio diferenti dire. Adibidez, oin gizuna zotera bintzen nahi beste, zen zait, fisudeko, eta egitea da, beste zenderra gaz, beste soinu bat dekola, eta igual, beste soinu bat enbile egin azela, bai. Eta hori, baina oso ez berdine dire. Eta ez dutera gutxi baina, dekote, Telecaster bat egorkutze egin dira, bai. Osa, erosin alzen egur batzuk, eta lagun batek egiten egorkutze, eta proiektu hor dekote, hain epido Telecaster bat, zebri pendiente, Telecaster bat bai asko guztu dira. Telecaster bat zateide, gitarraik unenetako dara, en plan, sustein aldetik eta ez daukela Gibsonan pixu hori, nahi personalmente ikerarri zatarra irutu zitek. Nik benetan, da dek jende asko basaia ez naula ulertzen, baina adibidez Stratocasterra ikerarri gustatzen ziteken bezala eta Les Polar estetikamente politiala irutu zitek. Telecasterra, tio, ez dia den tenitzen. Baina, bueno. Bai, eta aparte, Fenderra, bitxenez Stratoa errezagoa joteko, mastile fina bat modu eta. Bai, Gibsonan mastilek bai zite jugela osto solo dixek, ez? Bai, egiz da, gero, eske, Gibson hartzen dozu da, esan dozu, eske, superpoder, eta, Horrega, no sé. Esatei komentaristak behaire gustatzen zakola Telecasterra. Bueno, zue jakingo zue. Ze soka erabiltzetuk? Badaukek preferentzik eo sin más? Neurrixe edo markiek? Bixek. Amarrekoak erabiltzen dutez. Amarrekuk. Bai. Fenderrien sasoi baten bederatzikoa eukina betzen, baina amarrekoa gura dut. Bai, nik uste gainea soleatzeko, eske hor, iretzat hor problema baziok, igual akordetako hobetodek pixkat potolea jutie ez, 0.10, 0.11 batzuk igual incluso, baina, klaro... Lehonziek eukizena betzen, Baina, klaro... Lehonzegaz potena. Hor bendin batzuk etxeko ja, hor gizton mobidia, ez? Bai. Lehonzegaz 11 eukitzen da ben, eta gogoratzen da, Aimarregaz edo Lutierra, hazen hobeto amarrekoak. Marrekoak nikoa da, suficiente. Vale, ya está. Eta pua aldetik, ze pua erabiltzek?
0,73. 0,73. Normalien 0,73, bai. Naranja, Dunlop naranja da. Vale. Eta, bai, hau da, normal, bueno, hau 0,70 da, naranjiek, bitxu. 0,70 eta 0,73. Aha, vale. 0,70 bai. Bai, depende ze kanta edo zer, bat eskatzezten suabia edo horra. Ja, ja, ulertzeit. A ber, roenti bazauzkat hemen galderatxo batzuk. Ire, bi galdera batean, gotxeat. Ire top bost gitarristak, eta ire influenzisek zein, lehen itzein diau, ez? Gatibu, Itoitz, askotan galdera asko errepika hoiet juk, ez? Baina... Bai. Ezateik fadlitxik, nik zezango nuken Gorosabel telekasterra erabiltzen hasiko balitz. Gorosabelek ez dik telekasterra erabilien la puta vida. Igual estudioan bai, espirita bazera. A ver, igual estudio garbiren baten edo, baina txekean nik. Baina hori, bota ire top bost gitarristak. Top bost internacional. Bai, nahi baek, de hecho, ngoi top bost internacional da, ero top bost Euskadi. Baldi maukek. Vale. Internacional. John Mayer bat izango zan. Hori fijo. Eta, joder, armaz pila bai. Etxe diot. Lasai. Ez da guen zertan bost esan, Sin más. Richie Zambora asko guztu diaten. Matt Heafy metal munduen Matt Heafy, bai. Eta da holan egiatu okurritzen egogo da, jode beteren bat Brian May bat, Jacqueline Quinn eipauken, Brian May bat. Bai, ez que horrek mitikoak danak, Mark Knopfler bebai izan gana, adibidez. Ez que Mark Knopfler, hostia. Bai. Zakit, bai mitikoa, dero, bueno, hilde dozena, Hendrix zelako bat, bai, obviamente. Pero Stevie bat, bai. Stevie Ray Vaughan. Bai. Eta Euskal Herrikoa da, zakit, nik kaltu dezat, nintzat Aimar da gitarrista bat top, dala kapaztoteko edo zer, super rango zabala dekola. Bai. Gero, jode, Kensazpiko gitarristi bai oso ona iruditziaten. Acabar llamada. Bromigek. Bere munduen, klaro, oine era bateran joten dugu. Aha. Claro, ahora munduen, claro, totalmente diferentia, efektuak, bai. Azkenin... Oinez, Ez, lehen esaten niana hori beti metaleru utzea ze, baina azkenin, Kensazpiko gitarristia ez, baina horrez izan itxarra izenik, eta ez dik izan nahi... Nik ez atolan jotie bere meritoa, horrek edatze efektuak eta adibidez, diez bat kudosekoak, horredekon pedalera osoa, dileizek eta horretana kontroletien, hori oso txungoa da, oso txungoa da. Komentarista esatek arrazoi daukekela, Kensazpikuk bariedera hundile eta arreglo askokin jotzegula, en plan... Asko jaztegula esela. Bai. Deki holako pedalera bat, eta hori. Gero hori ulertu bida. Formazioak, Bai. Aimarrare gita egitxezan jende asko gaipatzeiken gitarrista ba, galdera hoetia jatenin. Bai, abauntzak gaipauzian, eta Andoni Olloki ike bai. Eta etxegat, Aimar metale guztegat baita, etxegat seguru. Baina eske, klar, osonaek. Bai, behira, eske, danetarik joten dugu, ni bera txikezio eta danetarik joten dugu. Danetarik. Gustauko zitean, gitarrizketa batea konbidatzea, baina, nik animauko aldan, movida gudana. Komentako zede, Ik bota, eta, beha, gerabakik. Pasa kontakto unai, zete komentaristak. Eta lehen, zait, bueno, esto es ahí Jimmy Page, eta beste tipo interesante bada Jack White. Jack White. White Stripes. Bai. Vale. Jack White. Osea, iruditzea horrek tipoak,
talentoa dekola. O sea, talentoa, ¿sabes? Qué harto, qué loco está, vaya talentoa. Bai. Galdetzeik Dave Lópezek, eta Urbizu, bai Berritxarrakin edo Peiremans barra Katamalo arloan? Claro, bai. Horkak, aio ondo. Bere rolloan, baina, mucha caña, o sea. Bai. Claro, igual da rolloa pura música estilo sarratua bago, da. Katibu batek igual, gauza asko itzen deus. Gorka Urbizuk igual más limitado, pero lo toca muy bien. Bakarrik, sabida, power trio bat, o sea, edo irure dire onak, edo horretan dikitu bat, edo irure dire onak, teori holan da, comprobado, o sea, edo... Ondo zio komentarista, batzuk, ondo loin. Eta Euskal Herri mailan ikusenaren Gainderriken espalak, eta espalakeko gitarriztie, bai, oso zaintzen handitzen da. Eñaut Gaztañaga, espalakeko gitarriztia? Vale, hori, Eñaut Gaztañaga. Iruditu jaten, bai, oso ondo. Bai, tipo horrek, bere Gaztain estudiotan, usteat Gaztain estudiotako dela, desente jendeia ideek produzitzen tipo hori, disku eta gatien. Eta tipo oso nahi zen berdi, bai. Bai, nik uste bai, ez da eze goten Bai, direktoa no ondo. Txata hortako zio motel, Dave. Naekena galdetu lasai. Kontzertutako anekdotan bat baukek, kontzertutako barra grabaketa, nola taldikin bizi izendeken guzti hortan, nola anekdotaren bat komentatuko euke. Anik txaiat, behin kontzertu baten tipo batek kantontzilu botazitxean, adibidez. Bai. Hola, zer berezirik ez dut uste dekotenik. Bai, adibidez baten, Peiremans asko bendun. Hostia. Eta, gu bersioa joten dugu, lehen esan dutena, Next to You joten duen polizena. Bai. Eta, derrepente begitxunaren alde batera, eta Gorka Urbizu gozan, begire. Eta, polizena eta, no sé qué, de puta madre. Hostia. Hostia, horrek eguek eta pxuengo ez, ose? Bai, apur bat bai. Guapo. Gero beste bat adibidez, ahotzenean joven unien, danak korrikan funtzionetan dut, korrikan. Nik ordutze, jasotero baten, guaua petala pitzenaren. Eta danak korrikan probe barik ez dakitzen, nik horaren kontzertu dozue, guau egaz aktibeta. Eta inor esan entere. Hostia. Bai, talkoal, Ze irikita o itxita? Itxita. Apur bat agudu hau entzutu zen. Bai. Vale, baina hainbest, hostia, baina... Nik zanen, hostia, claro. Eta noiz... Gero gozarra, pase direktoan. Eta noiz kontura bitzean... Ba, amaieran. Amaiera, gainea. Amaierako kantan erabiltzen da, Ze amplio, ze erabiltze, kuriosidadatik? Zuk segaz imaginetaz da zu, a ver? Hostia, nik egiz esan Fender garbi hauetako batekin imaginatzea hau. Bai, ez agizurron, Ez? Ez dekot, box bat. Box bat. Bai, box AC30 HW, handwire, oza, dala eskuz monteta, zurize dire. Box bat, zurize. AC30, bin kono celestion, eta hori Gibsonagaz, pasada. Apurtu itzen deu, berak, oza, ez tezu bider distortzio hori. Eta pasote, da garbize oso... Segun zelan joten dozun, edo apurtzen da, edo ez da apurtzen. Soinu, bai. Claro, azkenin, igual, overdrive askoz garbixo emateik ez, pedal guarro bat sartu baino, claro, hori... Bai. Interesantiek. Fenderragaz, beste rolloa da, Fenderrak esteko Gibsonak, Fenderra eta Gibsona sartzen duzu da, totalmente diferenti ere. Claro. Fenderrak bideu laguntza bat. Fenderrak bideu pedaltxu bat, Bai.
Hombre, eske baita Gibson hori prezisio horrekin horre pastilla kistona egiko txik. En plan, Gibsonek beak sustain oso ona, Les Paulak sustain oso ona daukela parte, claro. Baina, gauza da, hau Gibsona fabrikatik ajustu barik eta osea, da nienteren nintzen hortik bi urtera edo. Joder. Eta hola saltzen da bez, idea bat pitxeko pagetan dozu, eta saltzen zuen gitarra bat ez dagoena ondo ajustu eta. Eta, nik erabaten dutez gitarrak gerriken luthier bat dago osona eta berari. Eta berak ajustu datzu, eta noizipein ondo dator. Eta berak izazten, gitarra hau zer, barri erositzea da, hau ajustu barik etorri da, eta normala da, holan saltzen da bez. Holan saltzen da. Joder, hori iztona da. Nik ez dutela ulertzen, karo hartzen duzu da, joder, suena de puta madre, baina, karo, ulertzen da batek hartzen dugu pum, autortilloa besti ez dakiz zer, eta, klaro, bai. Ja. Bueno, ja esango nikek galdera hola geixenak bukadutxe haula, eta oin azkeneko atal bezala, zaukeat jarritxe hori, euskal musikin egoeria, eta atzoia pixket probatan gazteatik eta hitzeten hasi eta... Bueno, etxakeat nola hasi honeatik izketan, baina adibidez, nahi bai irutuzitekela zuen musikie gaztean ondo enkajauko zuen musika badala, ze rockero toke hortaz aparte bazaukek nik uste toke komertzial horire puntu askotan. Bai. Baina nik adibidez ez zaitu uste datu gaztean, ze nola ez zuen taldin esperientzixe, o ire esperientzixe, o nola ikustek euskal musikia? A ber, nik irratixe egitezan, oin momentuen, kasi izto dut zuten, nik irratixe kotxien ez zuten dut, eta oin kotxe iztotartzen, ordez kasi izto dut zuten. Baina, jentik ez dut, gaurren entzun dut, ez dakit, noizipe, ez dakit ordutan ipitzen da, eta gure relazioa egiten bastante, ondo, esan gure dut, guri ez tozkuen jolan kasu berezirik, baina ipintzen da gure musikia. Egiten da bai, ez dakit, horra jartzia igual ez da la erreza. Hori, gure lehenko diskoa grabeen nunien, egon gien, egin duzen, arrezketa batzuk egin duzen, elkarteko jendiegaz. Azkenien, alduen akordu izetan eurek eskuen distribuzioa, kantana, Spotify ere gotiena, ez gareko asunto dana, eta hori dana. Eta, karo, eurek ja pasesku esen, kontaktu batzuk. Eta horren kontaktu bitxartez, gazteara ditzu, ez dakitzen, eta horreri ezker, gaztean ginen, eta hori gaztean gauz. Baina, karo, apur bat, ez dakitzen esan, jakinen bidozu zehateko, bai, kasu apur bat dituziko. Hombre, bai, baina egitea da, bai, zan. Ez, managerran papelan ikuste importanti dala puntu hontan. Justu esaten nahi zen zeate jo berdeken puntu hortan, ze... Ez gau ez dara zer berrixe, baino adibidez bere garazen gaztean kritika hori nianin eta geho urrungo egunin jarren itxean kantak entzuten eta hola. Ezketzaiat ez dara nola esan, baino bai, azkenin danak managerra entzutetuken euskal talde gehienak zaudek manager importantikin. Eta nik uste hori oso nabarmena dala. Zatxai ez zuen kasuen manager egitzen euketen, hor... Guke inoz duguki manager bat. Azkenien, eurek erabakitzen dabe astero bat hartzen dizela, eta eurek erabakitzen dabela, uste tolan doela. Eurek erabakitzen dabela zer dago, hau epitzen da. Da, ez da. Gero, ipintzen zaizue, igual apurtxu baina, gero, zaizue, top gazteako zerrendan zartu nahi badozu, zer dira, ez dugu, puta eripet. Managerraki. Claro, ez que horra adibidez, kuriosu izenuan, Thatchersek goizean oskorri kantua eta zianin, etzaia Thatchers hau zalde jugen.
Thatchers dituk Iruñerriko talde bat, gaile power trio bat, uste da dila. Eta jotzeibe batzuk post-punk, post-oi, en plan, azkenen oi rolloko musiki edek, baina desente elaborau esango jau, en plan, oi rockero xamarra eta gitarreo bastante guapokin. Eta sartu ziaten top gaztean, baina ja kantarten da 2-3 hilabete beranduo, ja booma nik uste ja handiegia guanin. Rollo, ja ikusteitik genin, ostia, adibidez igual Chill Mafiak ingertatuan berdina, baizik eta igual Chill Mafiak bai daukala leku hori gaztean, ez? Baina Chill Mafiak gaztean jarri ziaten nik uste kriston booma aukizulako YouTubeen, eta esan zutelako, ostia, hauek jarri inberdituk, ez? Igual espaldunak hori lortzen ez tegain erresa sartzie, adibidez top gazteako bezalako zean. Bai, a ver, claro, eurentzat erreza, bai, nik uste dut, claro, bueno, oso zer exitoa dekona aretu, eurek, así que, guri enkargado por aquí, o sea, erreza da, más o menos, si tienes el éxito asegurado, horrela postetie, eta espadeko zu, ez dio famosua, Holanda, bai. Bai, Chill Mafia kasue, edo, bueno, oin ikusinan ez dugunien gaztean Aspiazu Fitness, ez gote zer bere kontra, eta ez fácil lezio en Instagram, baina, oin kriston boli edekola, ontsa sartua den gaztean, ez da pasan urkinez, ez dut izan, Bai, nik uste aldaketa bat egon dola gaztean, atzore komentaunian hau, ez? Usteiat. Bai. Nik uste egon dola rumbo giro txiki bat, ez igual jartze ben musika aldetik, baina bai, hori adibidez Aspiazu Fitness erakarri, Andoni Olloki egire espazio mantzioek, gauze batzuk hobeto eken nahi dituken iruipena zaugeat. Baina, klaro, azkenin jartzekan musikin 180, baldima musika internazionala esango jau, naiz da gero beste 100 hori eskaini euskal taldiei beti gehatzeaiz huekoi gabe ez, esango jau. Bai, lantzida, bai. Eta hori... Ez que kuriosa eruditzea daina, zelan talde batzuk bai eta beste batzuk ez, adibidez pakonak dietako talde bada eta ez da entzuten. Eta horrek badaki fanen badaki ez dakitzen, gaztean ez dakiten nonos entzun bago pakonak, adibidez. Nik usteat, startin behin igual, rollo disko berrixea eta debela eta igual aipatze txibe txekeat, natxeo neure seguru. Baina bai, azkenin basaki hau gaztean zentzutean, eta ze talde dien, eta ze talde izeten segiuko, iben. Hori nik uste nahiko argi daukeula Euskal Herri mailan danok, ez? Bai, nik uste Euskal Herriko musikan emotala apur bat Island. Talde handizeri babes asko eta talde txikizeri gitxi. Eta ikusten dana kontzertu handizetara jente asko da eta kontzertu txikizetara jente gitxi da. Ja. Orduen, aberritxarrak batek alde bete dekalai bat, 20.000 persona gaz, batidu batek bek bat, maika mila gaz, zaiz bategat, gero talde txiki bat doa gaztetxe batera eta ardizte eta kostitxe da betetie. Eta gentiri kostitxeako etxetik urtetie musika hori. Musika berrixe ezautzeo ez da hola erresa momentu hontan. Oso zea jarri berdek, oso bilatzaile jarri berdek, ego bestela nik uste ireana ailatzie zaila ala, oso zaila ala. Adibidez, gaztea baten etxekeat, ja talde batzuk oso fijaute zaude, adibidez, lehen esan diaula zuek gatibun toke bat daukezuela. Adibidez, ondo gogoan, gatibu pixke jubilatzen jun, ez da dezaten ez da ere ez jartzeko, baina gatibu pixke jubilatzen jun, adibidez, zueire espazio bat emati, eta beste edozein taldei, Bai. Hori, nik uste kiston problemi eukiko jaula hemendik urte batzutea, honegola segitze baldin hau, hori. Igualdek
jake bisok historia hori gatuken, igual izengok, historisek bere gain dauken aldaketa bat eta ala izengok, oindala berreun urte aitzeuan musiki da gaur egun aitzeana, ja ez teki berdinez, undigene musika klasiko existitzeik, eta igual hemendik urte batzuteare rockak eta metalak eta segiko ibe existitzen, baina igual oindik eta marginalo izeten bukauko ibe. Ze, klar, azkenin... alda izen. Espero, igual oso distopiko jarri nahi, baina, txegiat, esperantza nahiko gutxi eixi esan, baina lehen, enaz hartu artikulura, baina internetek ikusiot artikulu bat, apur bat sorpretidu izan, titulo bat garek irakurri dut, ez da nizitzen ban, gracias a... Puede ser que vuelva el rock gracias a... Maneskin? A Miley Cyrus. Miley Cyrus. No sé quién. Hola, no sé, irakurri dut ganetik, ¿qué es eso? Miley Cyrus egin deu, oindut de repente. Miley Cyrusek azkeneko diskue oso txentero batadik, alde batetik. Ja, kanta bat entzunaren, Eta gero gaita... Metallica atrabe de repente. Horiek, eta gero Metallican hori indik. Nothing else matters, Nahi, eta, bueno, nik Maneskin efektuenik natiok zai, maketa lehiaketa hontan, gazteako maketa lehiaketa hontan, ze gertatzean. Eta, behingoz variedade minimo bat ikusteia un bosketa fazien. Beti otek variedadie, hori egixek, baina gero finalea eta aiatzeena, bueno, basakiago, nola izateien. Ikusiko jau, Eta ez dira desaten merezi este benik, hori ni mucho menos. Maketa lehiaketik irabazi baldimak, zehose eukikok. Baino, igual beste talde mate hongo batxe zehose daukena, baina estilistikamente ez du logo kuadratzen. Ja, guzia hori zer baloretan da. Eta adibidez, Gernika aldin da talde asko dauzketzu, En plan, ze moduz ikusteke musiki hortik batxe? Gerniken da mugimendu asko, eta... Gerniken da Iparragirre rock elkartea ditzen da leku bat. Hor dauz sortzi ensaio lokal, eta kontzertu egiten dira eszenario bat. Eta hor dauz nik uste berrieko talde gehizenak hor dauzela. Baten bat igual faltako da, eta gaztiek bebai ontzeratoz gazte barrizek eta sartzen. Baina, Gerniken mugimendu asko da, astragaz ez da, apur bat mugitzen da, asuntua. Eta guztik ez dakit, lokal bako txeko bi hiru talde, talde asko dire. Bider sortzi amasei gota lau talde, fijo. Gatibu korren zaitan dugu adibidez, Iparra Irren. Gero daude, gero honeto Dientes de Luna, bastante, gaztelania, igual egizan moldatzen dire. Oindala egizi, talde bati bat superkremaieraz deitzen dena. Vale. Da rollo más pereza erderak zabeztuna da, Eta, gero metaleko te badauz, Bullets of Misery. Bullets of Misery, ezautu txeat, ezautu. Entzun diat. Nik Gernikako lagun asko ez, baina pare bat lagun bazauzkeat, abanza nola ez. Eta gero, etxeket ezautu gugen Backbone taldi esonatzeik? Estela eta Martin eta... Backboneko Martinen kolega nahu batxea, kolega, Eta... kolega, joder. Eta hori, beti izateik Gernikan movimento asko da, hola. Gernikan musiko asko da, hola, eta beti da, hola, horratu. Adibidez hor, Backboneko gitarristia delak, beste rollo bat itzen dugu, Miotons deitzen da, Miotons zagizu entzaten da. Beste rollo totalmente diferente bat. Eta horrek, gero etzeo hor beste talde bat Tundra edo... Tundra ez. Hola, rollo, Stonerra ziagana? Stonerra Backbone zan Stonerra. Gero, zegozan Tuz, Tuz, hori, Tuz. Horrek, Mirri edo horta, bai. Hoxek. Zure rollo gehiago igual.
Madrilekoak dira, teo, nola que Madrilekoak? Newton hori delaren taldea, esateik. Tundra Madrilekoa, Tundra bai. Bai, Tundra Ez que, banakian ez ugala Tundra, baina banakian antzeko, Tundra tuz, betxio bain gaizki, ez? Bai, más o menos. Hori, más o menos egin diau. Bai. Bueno, nik hemen utziko nik, ez diat ez dara jendia orduta hogei gitxi, nik uste nahiko ondo geldiu dala, bai. Hau baino luzi oinezkeo ja nik uste YouTubeen jendi izateula, hau nola ikusiko ja, pa. De hecho, ordu betere asko, baina nire guentzit oso guztu dago nau, espero ire guztu dago itxeala. Bai, jode, oso guztu dago, zera harin pasian, hori ondoziok. Eta hoxe, itxe jungo batu, itzengo jago, elkarren berri. Bai. Eta, bueno, oin lehen esan diaten bezala, hemendik aurrera hasiko nauk, hori, amaiera ematen gitarrakin, nahi deken bezala. Bai. Eta, nahi dekenin, bukau, eta eskerrik asko da nahi pasatzeatik eta batiz bat eskerrik asko hiri baita unai, hori danagatik. Bai, joder, zuri egitu bat, inpintetik arren, joder. Horiek. Olako gozagita hau bidire. Bai, eta, ni saiatuko nago aldeatena etxen, baina azkenin aiatzen aukenea, ez? A ber, raide zeinin oso hau. A ber... nik Nocturnalena jongo batzuk. Hau, tipo ingeles badadek, metalero somakinaziok. Eta arraia martxan. Eta... Justu abauntza oinal jaudek amaieran. Bai, abauntza amarretan aztek hau, tio, joe. Ez que... Ez amaiketan, horiek. Aurreko aztin izen itzeala konbidatu, tio. Espaldiko. Bueno, hemen txeitxiko ja, urraide etxean itxik, así que egon batxuko abauntza. Aio, danoi. Aio. Venga, ahor.